Eta bai, prozesio batetik bestera hauteskundeak heldu dira. Son los de la Mani, aunque se vistan de Armani. Baina lasai, hemen guztia etxe bizitza barne eta dela? Seguridad jurídica bukatu da. Tuvieron que pedir refuerzos y 4 policías municipales fueron atendidos por el SAMUR. Izan ere, ez da ez gutxegorako izan, Txepe Lara zinemagileak pasagarri izan duena eman dituzue titular bat, eta beste bat, hasieran polimilia, ez komunista, ez ex-militante de ETA. Bueno, aizue, Telemadriden esan dutena ikusi besterik ez duzue, ze nola manipulatu daiteken eta ez kazetaritza egiteko nola batu diren hedabide Espainiar batzuk besteak beste. Baina aizue, hauteskunde giroa dugu batetik eskerrak diasporari. Bueno, nuestros apellidos son vascos, somos descendientes de vascos también, así que es un honor poder sumar a este abrazo. Eta eskerrak belaunaldi berriei eta Euskal Herria zuzenean festivalari. Izan ere, egitaragoa aurkeztu dute dagoeneko, beraz motorrak berotu, mugak gainditzen dituen beste festival bat badatorkigulako. 11 bertan izango da noski baietz. Baina gaur, aizue, Nafarroan kriston martxa dabil, ez da? Pentsatu duzu inoiz, Kardo Party bezalako hitzordu bat egin zitekeenik? Batira, Maruxa kolektiboak deituta, Badajozko gonbidatu bereziak ere izango dira. Kit, auto fantastikoa. Bazenekiten bideoklip honetako auto fantastikoa Sabadeletik ekarri zutela, eta mutil jator horren amonarena zela, bai, halaxe da. Pero un dato clave que sabía solo que es que por la noche José María Maribel. Ederki, hauteskunde kontuak, prozesioak eta aberri egun post-pandemikoak denetik dugu aktualitate honetan eta jarraipena ematean noski baietz gure egitekoa hemen.